ibilbide honen jatorrie hauxe izango litzeke eztanda errekan emana. Badirudi naiz eta guain halako emana hundik ez zeuki, bai, izena datorkio lurpetik ibaiek sekulako emanak egin izan ditulako. Bai, bapaten golpen urremari asko eman izan dela. Eta aztirik bere garaien praiek, bere liburun jasozon, emana gertatzen zanen ondoren ekaitze etortzen zala. Esango deu, udarako egun lehorran ondorenen gertatzen zala, eta bertako jendek esaten zola horren ondoren mendebala etorriko zela. Eta orduan aprobetxatzen zen, bertako errotak indarbetez garie o hartua ehotzeko. Inguruko baserritarrak eta hotxa eta naberitzen zuela emanana eta emari ugaritasun horrenak. Eztanda baserrin gareoain, bere zitasune da, alde batetik eskorie eta agertu izan da hemen baserri honen ingurun, da eskorie lotuko genuke garai bateko burdin gintzai, burdinolan lan gintza. Horrek erakutsiko liguke Erdi Aron, 16. mende inguruko aktibidade bat behintzat egon zala hemen. Eta ondorenen daukeen berezitasuna da bere ingurue, zelai ingurue, eztanda errekan inguru honetan, hortik bere baserrin izenare. Eta justu zelaien erditik erreka pasatzen zen, orduan zelaia aprobetxabal izateko eta ingurue zelaitzeko entzuen dana errekai halako akueduto moduko bat, zubi baten, eta dana goien belarra ateaz egin lortzeko.